Kaixo adiskideak. Gaur kameraren ohiko mugimenduez arituko gara. Mugimendu hauek askatasun handiagoa eskainiko digute gure istorioa kontatzeko. Mugimendu hauei esker gure narrazioari bizitasun handiagoa eskaini ahal izango diogu. Bestalde, kontuan izan beharko dugu mugimenduek filmazioa zaildu eta luzatu egiten dutela. Beraz, gure filmazioaren plangintza prestatzerakoan kontuan izan beharko ditugu kameraren mugimenduak. Mugimenduek pantailan bere erritmoa, bere lastertasuna eta bere norabidea izaten dutela ere kontuan izan beharko dugu. Besterik gabe, has gaitezen kameraren mugimenduak aztertzen. Pantailan hiru eratako mugimenduak ikusi ohi dira. Batetik, aktoreek zein objektuek kameraren aurrean egiten dituztenak. Bestetik, kamerak berak aurrerantz, atzerantz naiz alboetara egiten dituenak. Eta hirugarrenik, aurreko biak nahastetik sortzen direnak. Kameraren oinarrizko mugimenduak hauexek dira. Kameraren erdigunea geldirik dagoela, vertikalean naiz horizontalean edota biak nahastuz diagonaletan egiten diren mugimenduei panoramika deritze. Kamera ibilgailu baten gainean jarrita aurrera naiz atzera mugituz edo bultzatuz eginiko mugimenduei traveling deritze. Kamera garabi baten beso artikulatuan jarrita lortzen diren mugimenduei garabi deritze. Zoom izeneko objektiboa medio lortutako mugimenduari zoom deritzo. Kameraren mugimendu bakoitza sakonki aztertzen hasi aurretik, mugimendu guztientzat zerikusia duten arau batzuk ezagutuko ditugu. Arau hauek kontuan izatea oso garrantzitsua da edozein mugimendu erabaki aurretik. Lehendabizi jakin behar dugu kameraren mugimendu orok zergati dramatiko bati erantzun behar diola. Horrela ez badugu egiten, ikuslea bitarteko ugari ditugula berehala ohartuko da, baina ez diegula etekinik ateratzen ere ohartuko da. Hartualdi erakargarrienak kamera leunki eta gorabera gabeko lastertasunean mugitzen denean lortzen dira. Lastertasuna bizkortu edo geldotu egin behar dugunean, aldaketa bortitzik gabe egin behar dugu. Kameraren mugimendua beti filmatzen ari garen aktorearen edo objektuaren lastertasunaren araberakoa izango da. Mugimendua egoera dramatiko berri bat nabarmentzeko erabiltzen badugu, bere lastertasuna eskenaren, beraren eta aktoreen interpretazioaren araberakoa izango da. Kameraren mugimendu batez hartutako planoak osaera orekatua duten irudiez hasi eta bukatu behar du. Muntatzerakoan, plano finko baten luzera bertan jaso den ekintzaren araberakoa da. Planoa kameraren mugimendu batez filmatzen bada ostera, bere luzera mugimenduaren iraupenaren araberakoa da. Horregatik mugimendua duen planoaren luzerak eta istorioari ezarri nahi diogun estiloak bat etorri behar dute. Esan dugu lehenago, panoramika kameraren mugimendu bat dela eta kameraren erdigunea geldirik daukagula horizontalean, vertikalean naiz biak nahasiz egin daitekeena dela. Panoramika ongi egiteko, pultsu ona edukitzea eta tripodearen burua kalitate honekoa izatea ezinbesteko baldintzak dira. Panoramika bat egiten dugun bitartean, beraz, kameraren kokagunea ez da lekuz aldatzen. Panoramika bat egiteko teknika ezberdinez balia gaitezke. Hori bai, beti
egin nahi dugun mugimenduaren eta hartu nahi dugun planoaren arabera jokatuko dugu. Panoramika arrunta, kamera horizontalean biratuz egiten dena da. Panoramika vertikala, kamera vertikalean biratuz egiten dena da. Aldizkako panoramika, ekintza bat filmatzeko norabide berean egindako panoramika multzoari deritzo. Zirkulu osoko panoramika, kamerari bira osoa eraginez egiten den panoramikari deritzo. Barridoan, kamera bortizki eraginez egindako panoramika bat da. Interesgune batetik bestera iragaiteko balio digu. Honela egiten da. Lehenengo planoaren bukaeran, kamera mugitzen da bortizki eta moztu egiten dugu. Ondoren, plano finko bat sartzen dugu. Jarraipen sentsazioa transmititzen da. Bi norabideko panoramika erabil daiteke interpretazioak ala eskatzen badu. Baldintza bakarra hauxe da. Bi panoramiken artean atxedentxo bat egin behar da.